Faktoria gertu, Euskadi Irratia. 9:32 asteazkenero izaten dugu Faktorian ekonomia tartea, eta gaur tartean laguntzeko gurekin dugu Adrian Zelaia, Ekai Zentarreko presidente exekutiboa. Adrian, egunon. Egunon. Bueno, aste honek ekonomia arloan badu zita garrantzitsu bat, Barakaldoko beken, eta gainera Euskal ekonomian pisu handia duen azoka bati buruz ari gara. Barakaldoko erakustazokan makina errementaren 2 urtekoa zabaldu zuten herenegun, pisu handia duen sektorea makina errementarena. Adrian, nola kokatuko zenuke? Testuingurua azaldi guzu. Pisu handia, nik esango nuke pisu handia, batez be ikuspegi kualitatibo batetik. Ez dira oso enpresa handiak, baina teknologikoki aurreratuta, eta guk askotan esaten dugu makina herramienta dela, edo esan daiteke, dela industriaren erdigunea. Makina herramienta kontrolatzen duten herrialdeak edo lurraldeek aukera ikargarria dituzte makina herramientan oinarrituta euren industria bermoldatzeko, erronka berriei egokitzeko, sektore berrietan sartzeko, batez hor industriaren know-howaren hori erdigunea, mamina, makina herramientan dagolako. Askotan esan da, azkenotan adibidez, estatu batuen kasartzerik handiena, izan dela, igual bere industriaren makina herramientan neurri handi baten galtzia. Orduan, industriaren pisua teorian mantenduta, baina industriaren aurrera begira, igual importantena galdu da belako. Garrantzi kualitatiboa beraz sektore honena, urtengo lanabes makinako azoka azken urteetako onena izango dela dirudi, handiena behintzat bada, 2008 geroztik, izenburu borobil hori utzi ziguten urte hasieran azoka antolatzen duten AFM elkartegaren arduradunek, eta urten azokara hurbiltzeko asmoa zuten enpresen kopuruak bultzatu zituen antolatzaileak adierazpen horiek egitera. Datu ofizialak eskutan eta Barakaldoko bekeragoaz, unitate ibiltarian baita oian Justos lankidea Xabier Calvillo teknikariarekin batera. Oian, egunon. Genioen datu ofizialak eskutan esan behar dugu kopuruak bai estatu direla, ezta? Bai, pentsa, 27 herrialdeetatik etorritako 1500 eta 33 enpresa daude hemen. Horiek dira erakustakia jarri dutenak, eta 2600 produktu aurkeztuko dituzte egun hauetan guk ikusitakoaren arabera, eta gu lehen pabiloraren erdi-erdian gaude, hemen makina handiak ikusten ditugu, erraldoiak egia esan, ordenagailu asko eta ikusgarriak ere. Esan digute ere hitz egin dugu enpresetako arduradunekin inigo, eta esan digute aurtengoa berezia izaten ari dela itxuraz ere. Nolabait enpresek aposto handiagoa egin dutela, erakustazoka honetako estan hauek handiagoak direla, txukunagoak direla, beraz, hor inbertsioa egin izanak erakusten duela, aurtengoak zerbait berezia ekarriko duela. Zenbateko errentagarritasuna utziko duen hori esana du AFM elkarteak, 2 urteko hau antolatzen duen elkarteak, 36 milioi euroko eragin ekonomikoa. Puska handiena, ostalaretzak eramango du. Eta horregatik, zenbak horiek eskutan, erraz ulertu liteke, esan duten hori, lanabes makinako 2 urteko hau, dela azken urteetako onena, estatuko industria azokarik handiena, eta Europako 3 garrantzitsuenen artean dagoela. 3. eguna du gaur azoka, gainera oraintxe 9:30 ireki ditu ateak, larun batean amaituko da, eta guk hitz egin dugu enpresetako ordezkariekin, galdetu diegu, kontraturik sinatu alduzu, orain arte guztiek irribarrea, hori da esan digutena, eta nabarmendu diguten bestea. Hemen importanteena kontaktuak dira. Entzun, zer esan digun, Danobat taldeko buruak Inigo Uzinek. Esto ondiken azkarregi da, baino itxura txarra ez daka. Nik uste merkatu honetan momento ona dala, eta oinarte dintzat egun hauetan azoka neko ondo dihue. Itxura txarra ez dauka esateak, ulertu behar dugu kontaktu berriak egin dituzuela, kontratuak sinatu direla, zuentzat zer da itxura txarra izatea? Guretzat azoka batean importantena da dauzken kontaktu mantendu eta kontaktu berriak egin. Guk egiten ditugun makinak feri honetan, bezero berri bat azaldu eta kontratoa firmatzea gertatzen da, baino oso zaila da. Eta gaina feri bat ona da ez dugu hortik neurtzen. Importantena dira kontaktuak mantentzea eta kontaktu berriak egitea. Tema berriak atatzea da. Kontaktuak hori da behin eta berriz nabarmentu diguna, eta oraintxe Juarista enpresako arduradunerekin hitz egin dugu, eta arek esaten zegun Inigo, azken hilabeteetan egin duten lanaren etekina, aste honetan ikusiko dutela, kontaktuan izan direlako hainbat bezeroekin,
aste honetan ona etorriko direla bezero horiek, asko nazioartekoak, eta hemen ikusiko dutela euren produktua, eta orduan berak bai espero duela, kontraturen bat edo beste, sinatzea. Hori da, bintzat, jasotakoak adibide bat inigo. Jokoan asko dute, enpresek azoka honetan, Adrian, garrantzitsua izaten darreman horiek egitea. Bai, argita garbik. Eta oso lurgarria da gainera egindaben planteamentoa. Makina herramienta bat erostia ez da telebista bat erostia bezala. Ez da momentu batetik bestera egiten, salbu espenak salbu. Gauzako ondo aztertu behar eta jakina. Alde batetik kontaktuak, hori modu orokorrean, eta bestaletik oso momentu egokia dela bezeroek, balizko bezeroek, ikuskatzeko enpresa batzuk eta beste batzuk zelan dauden kokatuta sektor honetan dauden erronken aurrean. Oso industrian erronka ikaragarriak daudelako momentu honetan, aurrera begira, eta konkretuki erronka horietako asko oso lotuta dauz makina herramientarekin. Orduan, aldaketa hoien aurrean, enpresa bakoitza zelan dagoen kokatuta bezeroek ikuskatzea oso importantea izan da. Hoienek esan digu gutxi era nolakoa den erakustoki hori, enpresen iritziak ere entzun ditugu, kasu honetan Danobat eta Juaristi enpresetako arduradunen iritziak, baina AFM, Estatuko Lanabes Makinako elkarteko zuzendari nagusiak, zer ikusi duen orain arte aurtengo 2 urtekoan jakineko genuke, Xabier Ortueta, egunon? Bai, egunon. Pozik ikusten ari zarenarekin? Bai, oraindik 2 egun bakarri pasatu dira, eta behar bada, goiz da esateko nola izango dan feria bukaeran, baina lehenengo 2 egun hauetan aktibitate asko ikusi dugu, ez? Jende mordo bat azaldu da, eta badirudi enpresak esaten dutenez, badirudi proiektuak mahai gainean badaudela, estatu mailan inbertsioa oso geldo egonda azken urteetan, eta beharra dago, inbertsio berriak egiteko, eta ekoizpen kapazitateak handitzeko. Orduan, hortaz oso feria ona espero dugu. Kalitatezko jendea, hori da Juaristiko nagusiak esaten zeguna. Kalitatezko jendea zer da zuretza, Xabier Ortueta? Feria normaletan bizitariak, estanak bete egiten dituzte, ez? Baina ona, eta esan dezu, ez? Proiektu bat ez da egun batetik bestera lortzen. Orduan, behar dugu jentea proiektua daukana, inbertsio proiektua daukana, eta horrek sortzen du elkarrizketa bat, enpresa desberdinekin, eta elkarrizketa horren ondorioz, behar bada hemendikan 2-3 hilabetetara, pedido bat lortzen da. Eta hori gertatzen ari da hemengo jendearekin, Euskal Herriko jendearekin, estatuko jendearekin, edo nazioartekoak ere hasi dira euren proiektuak margainean jartzen hemen azoka honetan. Guretzat, estatu mailako klientea bezeroa oso importantea da. Eta gainera ikusten baldin badugu, gure iragana zein izan dan, demanda oso geldituta onda. Orduan, aurten guretzat oso berezia da estatu mailako bezeroa etortzea eta hori ondo lantzea. Nazioarteko bezeroak baita badaude, 2000-3000 etorriko dira, eta horiek baita espero ditugu, eta horiek onartzea espero ditugu, eta proiektu politak ekartzea, baina horretarako badaude beste azoka batzuk baita, Alemanian, Italian, Estatu Batuetan, eta hemen estatu mailako jentea aurten bereziki behar dugu etortzea eta proiektu politekin. 2 urteko honek atal desberdinak ditu, eta ikusi dugu 2 urtekoak badauzkala hainbat estana gainera oso berezituak dituzue, bat robotikarekin, beste bat xaflarekin gehiago lan egiten duena, ez da 5. hortik ere pasagara. Azpiatal horien artean, iruditzen zaizu aurtengo azok honetan bakarren batek indar berezia hartuko duela? Feria hau orokorra, lehen da bizi, zergatik handaukago horrela antolatuta, ez? Guretzat importantea da, bezeroak ikustea, makinak ordenatuta daudela, ez? Ez etorri eta gero jun bilatzen, ez? Nun topatzen dut xafla lantzeko makine bat edo arrankeko makine bat, ez? Danak daude agurupatuta azpisektoreen arabera, ez? Orduan, horrela antolatuta dago. Eta gero, zein dijoan hobeto, ikuste dezu, ez? Normalean makinak handiak dauden tokian, horrek erakargarritasuna handiago aukitzen du, ez? Eta hortikan sartuta, bezeroak poliki-poliki juten dira beste makina batzuk ikusten, eta azkenean osagarriak, erramintak eta dana ikusten dute, ez? Orduan, ferianen atraktiboa osoki dago. Batzuk badaude bedet batzuk, ez beti horrela gertatzen da, ez? Feria guztietan hori ikusi nahi dut, baina horrek erakartzen du bezeroa beste gauza batzuk ikustera. Orduan, gaur ikusiko du, baina azkeneko 2 egunetan pasioetan ikusi dut jendea toki guztietan, ez? Behar badago izan 1-2 pabiloetik sartzen dira, eta gero
gero buelta guztia ematen dute eta feria osoa ikusten ditu. Baina bi urteko honek badauka zerbait berezia 3D esparruari indar berezia eman nahi izan diozuela, berez beste izen badu adizioa esan duzu. Horrela esan daztu gulertzen, baina ikusten ditugu makina batzuk, impresora batzuk horren garrantzitsuak izaten ari diren 3D impresora horiek, ezta? Bai, orain dela 2 urte gune txiki bat egin gendun, fabrikazio aditiboa edo 3D impresioarentzat, eta arrakastatua izan zen. Eta orduan aurten edizio honetan pentsatu dugu feria bat antolatzea. Orduan izen berezia dauka, Aditet izena dauka, eta, bueno, 3. pabiloian kokagune berezi bat dauka izenakin, eta baita txarlak jornadak emateko areto berezi batekin. Aktibidade asko dago, interes asko dago, teknologia berria dalako, eta orduan bezeroek nahi dute ikusi nola teknologia honek komplementatzen dituen beraien kapazitateak, zeren eta ohituta daude makina erramentak erabiltzen, baina beste ekipo hauek kapazitate komplementarioak ematen dute. Orduan, bai estanetan enpresen proposamenak ikusteko, eta jornadak dauzkagu antolatuta baita, hasi ginean 100 pertsonarako areto batekin, eta orain momentu honetan 300 pertsona jasotzen dituen areto bat moldatu behar izan dugu bai. 3D horietan impresorak ikusiko ditugu, impresora bereziak orain arte plastikoarekin edo resinarekin egiten ziren, hemen bestelako materialekin lan egiten dutenak ikusiko ditugu. Bai, bueno, asunto berezia guk hemen erakusten duguna da fabrikazio aditibo industriala, eta plastikoetan, hor badago, iragan eta etorkizun oso polit bat, eta gero metaletan ere bai, azkeneko urteetan baita hasi da, gauza aurreratzen. Eta berezeki metalan inguruan makina erreminta ekoizleak baita makina hibridoak hasi dira egiten. Berez, makina erreminta arkitektura daukan makina batik fabrikazio aditiboa edo laserrakin aditiboki ekoizten duen kabezal bat jarriz. Orduan, arkitektura horretan kapazitate berriak ematen zaizkio makina erreminta bat. Eta behin pieza fabrikatu ondoren gainera mekanizatu daiteke pieza hori bukatuta usteko. Orduan, teknologia polita, plastikoetatikan etorri dena, metalean sartzen ari dena eta oso azkar, eta nik uste dut industriari joko asko emango diona. Kapitulo berezi bat merezi du enpleguak, ezta? Aurten apostu berezi egin duzu Iñigo, jendeak jakin dezan ze honek interesa handia piztu du eta Xaberrek elkarrizketa hasi aurretik esaten zigun. Bueno, gazteak beste urteetan etorri izan dira, baina etortzen ziren oso modu nola esango du, anarkikoan. Bai, bueno, enpleguaren asuntua atzean zer dago, pertsonak daude, eta ez da apustu bat. Guztet gure etorkizuna pertsonak dirala, ez guk sektore bezala ezagutza sektore bat gara. Ez gara sektore manufakturero bat, baizik eta guk egiten ditugu makinak beste sektoreak, eta esan da, elkarrizketan horren hasieran, esan da, beste sektore garrantzitsuak fabrikatzeko kapazitateak eukiditzaten egiten ditugu makinak. Eta hori ezagutza sektore bat, eta hori pertsonekin bakarrik egiten da. Orduan, feria honetan bereziki gazteak zaindu nahi ditugu. Eta, aspaldidanik gazteak gonbidatzen ditugu eskoletatikan, unibertsitateatikan, ona etor daitezen eta ikus ditzaten zer teknologia berriak dauden industria mailan azaltzen. Orduan, azkeneko 4 edizioetan egiten duguna da gainera hori, gazteri hori pixkat ordenatu, eta nola? Egiten diegu etortzen dianean, egunero gutxi gora bera 1000 etortzen zaizkigu. Orduan taldeetan, batzutan 6-7 talde desberdinetan presentazio bat egiten diegu, sektorea zer dan, zer aukera profesionalak dauden, eta urten egin duguna da gainera hori bukatzen danean, informazio guztiri jasotzen dutenean, enplegu feria txiki bat egin dugu. Eta hor badaude instituzioak, badaude enpresak baita, oferta konkretuekin. Orduan koherentzia ematen diogu, beraiak ateratzen dira txarroletetik, gero ikuste dute zer aukera dauden, momentu honetan 100 enplego eskaera dauzkagu feria txiki horretan, eta gero ja hori bukatu ezkero, beraien irakasleekin bueltatxo bat ematen dute feriatik. Orduan, nik uste dut pixkat gazteei interes hori sortzea, ez erakarpen hori sortzea industriaruntze oso importantea dela. Enplegu azok horretan 100 lanpostu, baina aukera badaukate hemen dagoen enpresa handia hauetakoren batekin ezakit ikusten ari naiz, Metronic, CEI, Sunzeta, Lagun oso enpresa importanteak dira. Nagusiekin hitz egin eta euren buru eskaintzeko neurri batean, edo hortik ere beste kontaktuak sortu litezke? Behar bada, bai, baina ona azokan etorri diren enpresak ez daude horretara. Orduan, enpresak badauzkate lantaldeak horretaz enkargantzen direnak, eta nik uste dut horretarako hobeto ferira jutea edo bestela kurrikulunak ustea ez dago geizki. Baina egia esan, teknikari aproposen behar asko daukagu.
gaztedi gutxi daukagu, badakizu eta natalitatea ez dela oso handia, eta, ikusten dugu, Elgoibarreko zonan adibidez, jubilatzen dien 10-etik 7 gazte bakarri dauzkagu, orduan hor zulo hori badago, eta orduan gu saiatu behar gera gure industriaruntz jende gehiago etor dadin, gazteak bokazio industrialak eduki ditzaten, hori da gure erronka. Hortu eta jauna, ez dakigu lan bila joateko, ala beste zerbaitetarako, baina entzule batek galdetu digu, nola jakin zein enpresa dauden bi urtekoan? Zer esango diogu entzule honi? Nola jakin ze enpresa dauden? Bai, badago modurik? Bai, interneten badago katalogo bat, baita sarreretan badago, adierazita dago ze enpresa dauden, guk ere gure elkarkideen katalogo bat egin dugu, orduan erreza da. Eta gero, hemen egun bat baldin badakazu inbertitzeko, ia feria guztia ikusi daiteke, orduan, badago feria bizitatzeko eta dauden enpresak ezagutzeko bidea badago bai. Oiane, gaineratzeko besterik? Hemen hasi direla kontaktuak egiten, aipatzen genuen hori hartu emanekin, gauzak erakusten, beraien makinaria erakusten, eta esango dizuegu, eta hau ez dakik kritika den, baina gizon asko ikusten ditugula, emakumeak badaude, baina gutxiago hartu eta jauna, oraindik ere sektorea oso gizonen sektorea izaten jarraitzen duela hori nabarmena da, txaketa asko, korbat asko, emakume gutxi oraindik. Bai, kritika eta kritika aproposa, saiatzen ari gara hori aldatzen, ez da erreza. Beharra badago, baina kultura aldatzea eta kultura industria aldatzeak denbora eramaten du. Eta horretan bagabiltza, orain ingenieritza postotan eta emakume asko hasi dira sartzen enpresetan, baina egia da tailerreko postuetan zailtasun gehiago daudela. Hortan ari dira. Segura aldatuko dugula, Hortan ari dira, Inigo esan bezala aldatzen, hemen gainera traje eleganteak ez da, nazten dira lanerako jantziekin ere esaten ari gara. Hemen hainbat makina erakutsi behar dituzten mugitzen ari dira, robot txikiak ere badaude, eta hori guztia nola dabilen, hemendik eta larun batera. Eta larun batean orduan Xabior Ortuerta jaunak egingo du balorazio orokor bat, eta orduan jakingo dugu, zehazki, zenbateko negozioa utzi duen, zenbat diru utzi duen, eta zenbat kontratu sinatu diren, 2 urteko honetan, entzun dugu, 2008 urtetik, azokarik onena izango den honetan. Xabier Ortueta, eskerrik asko gaur gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Oian Justuz, gero arte. Gero arte, Inigo. Adrian, entzundako guztiarekin, zerekin geratzen zara zehazterketa egingo zenuke amaitzeko, pixka bat sektoreak bizi duen egoeraz, eta azokanetan egiten ari direnaz. Nik gauza pare bat komentatuko nuke. Alde batetik sektoren aurreikuspen positiboak, batez be, merkatu oroar berpizten ari dalako, eta batez be Espainiako merkatua, hori oso albiste ona da Espainiarentzat. Hain zuzen, azken urteetako Espainiaren garapena konsumoan oinarritutu dalako batez ere, eta Espainiak pendiente dekon erronkarik importantena da produkzioa berpiztea. Makina herramientaren eskaera berpistea adierazten daun nolabait Espainian inbertsioa berpisten ari dela, hori oso albiste ona da makina herramientarentzat eta Espainiako ekonomiarentzat be bai. Bestaietik azpimarratuko nuke, lehen esan dugunaren arabera, makina herramientan dituen erronka teknologikoak, pelaburrera dituen erronka teknologikoak. Industria gorar, gero komentatuko dugu zeo zer, baina industria gorar dauden erronka teknologikoak ikaragiak dire, beretako iraultza industrial berri baten aurrean gagoz, eta mehatxu edo oportunidade aukera guzti horiek zuzen eragiten dabe makina herramientarengan beste sektore askotan baino gehiago. Makina herramienta ziurazki protagonista bihurtu daiteke mendik aurrerako urrengo urtetako industriaren garapen teknologikoa. Etengabe berritzeko prozesuan murgilduta beraz sektorea, Euskal enpresak ondo ikusten dituzu egokita, berritze prozesu horretan, etengabeko bilatze horretan? Normalean etengabeko bilatzea baino askoz gehiago behar da momentu honetan. Hau da, behar dire salto kualitatiboak. Ez da bakarrik orain arte diren produktuak nolabait hobetzea, apurka hobetzea, progresiboki hobetzea, da produktu guztiz diferenteak jarri behar dire martxan. Orduan, gure makina herramienta sektoreak oso ondo kokatuta egonda orain arte, baina jakin behar dau oraintze bertan behar diren eta beharko diren salto estrategiko horiek emotia. Hementxe amaitu behar dugu. Adrian Zelaia, Ekai Zenterreko presidente exekutiboa, eskerrik asko gaur ere gurera hurbiltzeagatik. Ondo izan.